Arbitrajea enpresentzako dauzkan nire ustez abantaila bi. Alde batetik, sistema erreza eta arina dela kontsumo arazo hori konpontzeko, eta beste aldetik ere erabakia da derrigorrezkoa dela betetzea, eta orduan horrekin arazoa konpontzen duzu betirako. Arbitrajeen sistema kide izateko, enpresak oso erraza daukate. Alde batetik, bakarrik beti dute formulario bat eskatzen hori arbitrajeen barruan ezartzeko, eta eskaera hori bidali junta arbitralera. Orduan, eurek jasoko dute eskaera hori, onartuko dute, eta bidaliko diote enpresakoei pegatina bat, junta arbitraliko ikonaren pegatina bat, eta pegatina hori da ipintzeko dendetan, edo borrietan, edo segunetan non egiten duten horiek bere lana, ez. Gaur egun, 15.000 enpresa gutxi gora bera izango dira txikituta sistema arbitraletara. Kontsultatzeko, enpresa bat badago atxikituta arbitrajeetara, sistema oso horreza da. Web horrian sartu eta web horrian dago bilaketa egiteko sistema bat, eta horren arabera jakin dezakezun momentu horretan enpresa bat baldin badago edo arbitraje sistema barruan. Oso komenigarria da baita ere, eroseta bat egiteko lanean edo zerbitzu bat kontratatzen goazenean, begiratzea etiketa edo pegatina hori, arbitrajeko pegatina hori agertzen bada nun baiten, ze azkenean arazo bat eukizkero, sistema hori da mezedegarria konpontzeko arazo hori.